honetan bukatu dira azterketak. Lortu dugu. Tira, oraindik notak jasotzea falta da. Mikel, Zer? beti zabiltza berdin, negarrez. Notak gora eta notak bera. Nolako notak atera ditu gaurten? Onak. Nola? Oso onak. Hori bai, oso onak. Azterketak bukatu dira, beraz, ospatu egin behar dugu. Oso ondo. Gauean afaria eta parranda? Hori betikoa da, Mikel. Hasi gara. Zerbait berezia egin behar dugu. Sekula egin ez dugun zerbait. Zer? Pentsatuko dut zerbait. Idatziko dizut. Orain banoa, Ane, baina zer egingo dugu? idatziko dizut. Mikel, hemen, etorri. Zer da hau, Ane? Zer esan dizut lehen? Sekula egin ez dugun zerbait? Sekula ibili zara bizikletan ur gainean? Bizikletan uretan? Begira, Baina, nondik lortu dituzu bizikleta hauek? ez du axola. Mikel, ospatuko dugu azterketen amaiera behar bezala? Goazen. Lehen hezkuntzako ikasleok honela ospatzen dugu azterketen amaiera. Zer sentsazio berezia! Mikel, une honetan, hiri honetako nagusiak gara.